Iratzarri egun luzia dagoela aurretik gaur, A ver... Ozen? Bai, eski buruko minako. Buruko minatu? Bai. A ver, jode, bero zauzea, a ver. Termometro karrikatu eta, Vale. A ver, Magda, dortu menda tu termometroa. Vale, gozeixa prepaian amea, Vale. Txoina. Magdalena, ¿sí sabéis? Venga, escola ya, Hansi, la escola ya, directo, Ustedes. Joder, beti igual, ¿sí sabéis? Nei, insurre esateko moguan, eta duzela gaur, ose. Ez que lengo izan daizela, Hogetu izango da jaten masa, Venga, aguro fan eskolata. Hombre, Magdalena, ondo, Seguro zuen, fan hemendik. Torri, ora. Torri? Azai? Este zuengo? Torri. Este zuengo, azai. Ese gure zuen, ze? Torri. Venga, venga. ¿Sabes qué te está allá? Adiós. Ingo dugu antzerako zerbait koltxonetetaz baliatuz. Baina bai, ardura gauzia egin dezakegu nahiko ondo, eta listoiaren ordez goma erabiliz, behintzat ikasi nola egiten den lasterketa, batida, eta ze teknika erabili behar den listoia. A ver, pichones, que... Txoine, joz, t-shirt. Secret chord David played and it pleased the Lord. Ayuda nere eguna. You don't really care for Beste urte bulina jasaten egon ostian. Hemen txenagoen. Ezin aguanta gustu the fifth, the minor four and the major lives. Dagoen, deburuaz gali india, beste datu kultiatu. Bueno, beste batzuk benere goera berdinen egongo dira. Aurrera jarraitu beharra dago horrek. Nik ez dakotin jarri, etxe justa pentsaiken. Beste batzuk kulpiatik hemen hau ezin dut gehiago. Ez dakotin jarrik beste ez behiteko. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, and you